batetan 8.850 token intut preso eta ieslaien etxeratzen alde. Tres feketxia! Mendizaliek 500 kilometrinko etxugu. Oitetik, ni 120 kilometrinko etxut Euskal Herriko, herri alde bakoitzeko, mendirik altuena itzota. Esan etxeratzeko bidien, guk de parte hartu nahi diaulako, izan bidea ekimenakin bat eiten diau. Soilik, pausuek ekardezakelako pausuek. Hortako, etxarrin den preso bakoitzan gatik, Oian, Popi, Luis, Asier, Parot eta Jon gurutzen gatik, 4.000 metrotik gorako gailurrek eiten saiatuko ga. Gude bidea izanen ga. Zude bei izan bidea. Bidea parte izan edelako, 1.000 metrotik, 8.000 zortzun da horretan biotera, zupoizu. Izan bidea presoak etxera. Gure presoen aldeko baiet 8.850 kilometro ekipenien parte hartuko da. Hortako 2.000 kilometro inkotxugu korriken. Tartien sakana mendiz itzuli emanko dugu. Hiru jatetan 8.850 balada eman intut presoek etxeak hartzeko bidien. Izan bidea presoak etxera. Nire izan bidean parte hartu nahi dut, eta hortako etxarrin den 6 presoen gati, 6 paretazka atxe, erronka, eike sagatuko naiz. Izan bidea. Izan bidea. Urratze zurrak, kilometroz kilometro, pedalkadaz pedalkada, gu ere bai. Zerrindulariok, 9.000 kilometro egingo ditugu. Horietatik, erronka nagusia, duenia zera Juan Etorrea izanen. Euskal preso politiko ietariak eta deportatuak etxean izan arte. Ni ere bai. Txirrindulariok 4.000 kilometro. Gure erronka Duinaseko kartzelera Juan Etorri izango da. Preso eta deportatuak etxera. Izan bidea. Presoek etxeratzeko bidien parte izen nahi dut. Hortako, hiru jatetan 1.200 kilometro inentxut. Tatartien erronka berezibet. Ego Euskal Herriko lau espetxeta fanen naiz monoziklon.